Eta aldi berian kontatu zuen proiektu politao. Bueno, gure proiektua, Bihotzinguru elkartea. Bihotzinguru elkartea, oide, holadek izena. Hori da. Noiz sortu da, elkartea ez izan. Noiz ikan zaudete martxan, bai. Orain dela 6 bat urte. 6 bat urte, ja, bale. 6 bat urte, bai. Eta hori, Aire Zabaleko pedagogia bultzatzen duen proiektua da. Eta horren zentroa, Bihotzinguru elkartearen proiektu zentrala, da Bihotzinguru aurreskola, Ulian dagoena. 2 urtetik 6 urterarteko eskola, oraingoz behintzat. Eta adibidez, Aire Zabaleko pedagogia esatekenian. Zertan datza zehazki, berta umean juteituk, eta nesatek zesandek bai gaztetxua juten diala, ez da? 6 urtetik, o 2 urtetik 6 urte arte, ez da? Hori da. Eta zeiten due bertan? Gu eskola bat gera, orduan aldatzen den gauza da, gertatzen den tokia, ez? Hau da, aurreskola eraman biharrian bertara juteko esango. Hori da, beste aurreskola mota bat. Ez da extraeskolar batek, o eskola bere desberdin bat, ez da? Ez, hau da, eguneroko eskola bat. Bueno, eta Jon Mikel, nola topatzei zuen jendia? Nola iriste jendia zuena enaino? Bueno, nola gura jaio da nola bait, ez dagoen gauza bati erantzuna emateko, hezkuntza aukera bati emateko, horrekiko sensibilizatu dauden familiak gertu hartzen zaizkigu, ez? Nola bait, bere aurra beste modu batean, edo beste hezkuntza mota batean, ezin nahi duten familiak gertu hartzen zaizkigu. Eta hezkuntza esaten desunean, ze motatako hezkuntza ematen dezu ezuek adibidez? Ze topatuko du aurrak bertara iristen dianian? Zer aurkituko dute, lehenengo Donostiko tokirik ederrenetariko bat, ez? Uliako basoa. Orduan, ordaindu ezin daiteken espazio publiko bat gainera, ez? Orduan, zer aurkituko dute, aurraren etapari, ez? Urte horietan, 2-6 urte horietan aurra dagoen momentu horri, bete-betean erantzungo dien espazio bat. Espazio dinamiko bat, espazio bizi bat, espazio aberasgarri bat, aldatzen den espazio bat, mugimendurako aukera emango dion espazio bat. Eta baita ere aurkituko da, beste bide laguntza mota batekin, ez? Zegu gure buruari bide lagunak deitzen gera. Hori da, zuek etxat irakasleko bezala zertiz, ez da? Bide lagunak zeate. Hori da, Zer desberdintasun da bide laguna edo irakasle baten artean? Hori da, leheno esaten zan bezala, batzuk gimnasia eta guain gorputze eskuntze egiten da, ez da? Antzeko zerbait da, ez da? Da pixka batea adekuatuagoa, ez? Terminoa bide laguntzaren haze. Ez dugu ikusten goitikan berako prozesuak guk aurrari zerbait erakusten diogunik, ez? Baizik eta konfiantza daukagu, aurrak berezko azkuntzarako gaitasun horretan, ez? Eta zuela egiten diozu bideotako. Ondoan gaude, prozesu horretan laguntzen, segurtasuna eskaintzen behar duena. Andereño ematu beti baimena eskatu bihartzaiola, beti gauzak beak agintzen dula, eta gu gaudela hemen esanteko soldadituak izateko bezala. Hori da, ez duzan nahi ere, limiterik ez dago nik basoan, oso argiak dira limiteak, inun baino argiak izan behar dira limiteak, ez? Baina, bai dago nola baiteko askatasunaren beste gestio bat.